Gaur gatzaga etorri gera, herri txikietako bisita plangintzan handegun bezala, ba, Gipuzkoako herri txiki horiek ezagutzeko asmoarekin. Landa Gipuzkoa Plus programaren barruan, herri txikiei, ba, bueno, hirietan dituzten zerbitzu kalitate maila hori bermatzeko laguntza dugu, eta bai baserri bidetan, bai elektrifikazio gunetan, eta batez ere, ba, bueno, zuntz optikoaren konektibidade maila hori bermatzeko diru laguntzak ditugu. Herri txikien beharrak ezagutu, herri txikien alkateak eta zinegotzi taldea ezagutu, eta herri txiki horiek dituzten beharrak ezagutu nahi ditugu aldundiaren, gero aldundian barruan, ba, bueno, departamentu desberdinetan koordinatu eta erantzun bat emateko denon artean. Eta batez ere helburu horrekin, ez? Herri txikietan, ba, bueno, bizikalitate ona dute, baina zerbitzu mailetan ere, ba, nahi dugu hirietan dituzten kalitateko zerbitzu horiek ere, herri txikietan berdinak izatea eta horretan mantentzea.